Bideo honetan, IP1 eta IP2-ren arteko harreman estua erakusten dugu, eta ikasenpresa ekimenen koherentziari buruzko mezuak ere aurkituko dituzu. Nola erlazionatzen dira IP1 eta IP2? IP1 eta IP2 ezin dira izan bi modulu zerikusirik ez daukatenak. Ezin da izan. IP1ek ezin dugu ikusi IP1, IP2 ikusi barik, eta ezin dugu ikusi IP2, IP1 ikusi barik. Bai? Batak bestea ekarri behar dau. Azken batean, guk lortu nahi duguna da gure ikasleen ibilbide bat. Ibilbide bat, orientazioarekin lotutako ibilbide bat. Bai? Eta gaitasun bat landu beharko dugu horretarako, eta izango dela ikasleen autoorientazioa. Gai izatea ikasleak bere ibilbide hori gaur, bihar eta etzi, edo epe luze baten, ziklotik ateratzen direnean, ikastetxek ateratzen direnean, ze ibilbide norutz joan behar naz, nola dakit zein dan oinartu behar duten bidea, nola dakit hemen ez baldi manago gustora ze ibilbide hartu. Bai, hori gaitasun hori lantzea da gure helburua, eta IP1 eta IP2-ren helburua. Orduan, IP1-ean gaitasun hori hasi beharko gara lantzen, autoezagutza batetik. Lehenengo garrantzitsuena da zer nolakoa naiz ni, autoezagutza hori jarri mai gainean, eta hortik aurrera ziko gara pixka eta bilatzen, eta ibilbide pertsonal hori eskaintzen gure ikasleei. Autoezagutza landuta gero, ibilbidea landuko dugu noski. Baina ibilbide horrek, bere lan munduratzeran izango duen ibilbide horrek, hainbat bide ezberdin izango ditu. Eta hori bera junbeako da gero aukeratzen. Eta bide bat izaleike, enpresa batera jutea lanera, orain arte moduan, praktikaldian jungo dan moduan, eta horrek dakarrena, ze enpresa, testuingurua aztertu beharko dau, ikusi beharko dau bere gizartean, bere ingurunean zer dagon, ikusi beharko dau bere zikloakin erlazionatutako enpresak zintzu dien, ikusi beharko dituen bat gauza, aukeraketa bat diteko edo, bentsat bere nora bide bat bideratzeko. Gero gongo da, norberak enpresa sortzea, hori behor dago. Eta ikasenpresak bai dauka hemen lekoa igual inoiz baino gehiago. Ze eukiko dagoen bizipena beraiek, ibilbide bat aztertzen goia zenean dela, beste lan munduratzea, beste enpresa baten lanera jutia, ikasenpresak eskainiko dutzena da, bere enpresa sortzearen bizipen hori. Orduan ja ziklotik, ikasketa bukatzean, bizipen horrek bizituta jungo da, bi aldiak. Gero izan aldau beste ibilbide bat, eta izleike administrazio publikoa. Eta orduen hor zein behar dau, hor bere bidea izango dau. Edo izleike nik ez dut ikusten ere burua inongo enpresa baten barruan, ez da administrazio publikoan bez, nik izago ikusten duen ere burua, edo ONG batian, edo beste asoziazio batian beste lan mota bat iten, nolakoa naiz ni? Zeintzu dien nire indarguneak, zeintzu dien nire ahuleziak, non hobetu behar dut, eta horren arabera, ibilbide horretara joan beharko gara. Bai, azken batean, IP1ek eta IP2k enplegagarritasun ibilbide pertsonala aberazten laguntzen diete ikasleei. Beren indarguneak, ahuleziak eta erabaki arrazoituak hartzea errazten duten gai guztiak sendotzen laguntzen die. Adierazitako guztia baliagarria izango zaizula espero dugu. Eskerrik asko bideoa arretaz ikusteagatik.